Kaixo artistak, ongi etorri dantzatekara. Kaixo politak, abesti honen pausua guztion artean ikasiko ditugu. Aste honetan, ipurdi izeneko abestea dugu protagonista. Eta bertan, aurkezleak diren Telleria nahiek abestu eta dantzatzen dute. Hori da, pixa eta kaka, egunero egin behar dugu horitu. Ez gorde barruan, ezer, ez da puzkerrak ere. Ekin lanari. Lehenengo pausua. Salto egingo dugu eskuinera eta aldi berean ipurda, bi kolpe. Prest? Ea! Bat, bi, orain ezkerrera berdin. Bat, bi, ezkerrera, hiru txalo, bat, bi, hiru eta bira, hiru eta lau. Ipurdi, alua zakila, pixakaka eta puzkarra. Ipurdi, alua zakila, pixakaka eta puzkarra. Hurrengo pausua. Ezkerreko sorbaldatik zikinkeriak enduko dugu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, orain bestetik. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, alun dagoen lurrean zikinkeria. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bestaldera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Sobera dudana uzkitik bera, koloren saltokia milaka aukera. Sobera dudana uzkitik bera, koloren saltokia milaka aukera. Eta orain, errota baten antzera, aurrera eta bera. Eta atzera eta gora, sei, zazpi, zortzi. Sarkorra, suabea, gustagarria, ezinezkoa. Itxaskorra, sabearen gustukoa. Ur pistolekin jolastuko dugu? Bai. Ezkerrera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi bestaldera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi eta bira, eskua goian dugula, hiru eta lau. Hau da nire gorpuntza, nire ipurdia. Soilik nirea. Prospeta purrut, bai soinu polita. Barregarria. Berriz, ezkerra ur pistola. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, buelta. Eta ni ezkerreko eskuarekin ezkerrera bira eta bira. Ongi pozik egoteko laguntzen didate. Barrez lehertu arte. Irrizurratu arte. Eskerrik asko! Gora, euskara! Eta izan, zoriontsu! Alua zakila, pixakak